Gaur, Laudioko kaleetara atera gara Dolumin Barikuan, jendeari ospakizun honetaz zenbat dakien galdetzeko. Zergatik ospatzen dugu urtero Dolumin Barikua Laudion? Jo, nire ustez, delako Aste Santua baino leheneko jai bat, non Aste Santurako produktuak edo animaliak edo bestelakoak saltzen diren. Bai, Tasiok esan duen berdina, nik uste. Oso ondo ez dakit, baina uste dut abereak ateratzeko plazara eta lehen salmenta egiten zen hemen. Ideiarik ez. Bueno, uste nahiko zarra dela. Uste 130. zera edizioa dela. Eta zergatik hasi zen, nik uste bere garaian, Markesak, diru bat eman zuela, jendeak zeukan hori aberei saritzeko. Eta horrez ondorioz gertu zen betiko azoka eta horregatik ospatzen dela. Zenbat postu uste duzu jarri direla gaurko azokan? Gutxi gora bera, zenbat esango zenuke? Ez dakit, pilo bat. Ez dakit, 200 $. Ez dakit, egun bat edo... 50, igual, no? Gutxi gora era. Igual... 50. Uste, komentatu didate, 80 postu dago zela. Bai. Zuretzat berezia da Dolumin Barikua edo nola bizi duzuzuk? Zer da gehien gustatzen zaizuna? Niretzako Dolumin Barikua oso egun berezia da, uste urteko egunik onena dela niretzako, betiranik bizi dudalako eta etxetik animaliak ekartzea asko gustatzen zait, zen betiranik bizi izan dugu. Eta iruditzen zait ere, Laudioko jendeak asko disfrutatzen duela gure abereekin. Egoten den giroa eta batez ere abereak eta horrela ikusi ahal izatea aukera ona da nik uste. Bueno, betidan ibiza izan dugun egun azkenean da, ez da txikitatik, beraz, guretzako jai bat da. Askotan nik hori lanetik jai hartzen du, azken urte hauetan lan egiteko, ez da, laguntzeko, importantea da hori laguntzea, parte hartzea eta gero jaian ere, taloren bajan eta romerian parte hartu ere bai, ez bakarri lan egitea. Bai, azken urte hauetan ez, egon naiz kanpoan bizitzen, baina mendik nagoenetik, beti gustatzen zaitolako giroa talo bat jan, boteila zagardoa eta giro euskalduna. Beste galdera bat, da, aurten ekintza berezi batek zeharkatuko du Dolumin Barikua, zerikusirik ez duena berez egunarekin, badakizu zein den? Ez. Itxuliak. Eta iaz beste batek zeharkatu zuen? Korrika. Itxulia hori pasatuko dala, bai. Eta iaz beste bat egon zen ere bai berezia, ez dakit gogoratuko duzun? Bai, korrika. Utsi nauzu lan bapatean, bai, korrika, bai. Hori. Auskalo no